zen moz. Ongi, eta zu? Nire bai. Bai. Bidaia? Ongi, luzea, atzatera gine. Ondo. Eta zen moz aietza? Hobeto, askoz hobeto, ia zen. Bai. Medikoak atenditu dizu? Bueno, atenditu, ez, baina tira bakarrik, ari zerki zendatzen. Argazki bat ekarri dizu. Ah, bai? Ara! Zigor, Marina, Mikel, Juancho, Gogortza, Kepa... Ke guai, zepolita. Bueno, gorde tira. Zerbait entzuten duzu? Baietz uste dut. Ez esan gezu. Baietz ba? Aita esan du. Zuko azitzelakoan traumarik izango duela? Eguera honetan ezagutu nagoelako? Ba ez, du duzte. Pardela aldatu nahi ezo? Zain, uski. Ez que gima ditu zero! Eta zuzre! Zainien politak zaudeten biak. Bueno, zer, larun batean Bilboko manifara joango zate? Bai, noski, nola ez ba? Bai? Ine bizita! Zuazte Bilbora eta kaleak bete. Kaleak bete kartzelak ustutzeko. Bakizu Peru. Lainoa adonora doa. Baina gu bagoa zerrira.
Ni me bai.